Euse. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? EHUko hainbat ikasle zuzenbideko fakultatean elkartu dira gaur goizean Leioan. Bertako irakasle baten adierazpen homofobo, fascista eta matxista gaitzesteko asmoz. Hainbat egunetan aritu izan dira aurretik egoera salatzen eta dagoeneko errektoretzak irakasle honen klaseak oraingoz bertan bera utzi dituela jakinarazi du. Eguerdion. EAJak atzo ospatu zuen Forondako kanpan Gasteizen 2024ko alderdi eguna. Jeltzalentzat alderdi gisa esanguratsuena den eguna izanik, aurtengoa izan da Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari denetik gauzatzen duten lehenengo edizioa. Bere agerraldian, Pradalesek eraldaketa garaia dela azpimarratu zuen eta bertan EAJak aitzindari izan beharko lukeela. Eraldaketa garaiak bizi ditugu, baina argi eta garbi esan nahi dizuet, eraldaketa garai honek aukerak erkartzen dituela eta aukera badela guretzako. Gizartean gure presentzia areagotzen badugu. Dugun ilusioa indartzen eta datzen baldin badugu. Eraldaketa garaia bizi dugu, eraldaketa honetan aintzindariak izan behar gara. Aintzindariak Euskadiren alde, aintzindariak gure gizartearen, gure nazioaren, gure aberriaren alde. Buru jabetzaren alde, etorkizun politiko berrirantz aurrera egiteko garaia delako. Bide berriak urratu behar ditugu gure herria garatzeko. Estatuetatik mugak gainditzeko, esparruen gainetik bide berriak bilatzeko. Euskaldunon borondatea erabakigarria da. Euskaldunon borondatea geldiezina da. Gure eskubidea da, eskubide historikoa, euskotarren aberria, Euskadi da. Gora Eusko Alderdi Jeltzalea! Gora Euskadi eskatuta! Eta pasaden larun batean amaitu da Donostian aurtengo zinemaldiaren edizioa. Tardes de Soledad filmak irabazi du aurtengo Urrezko Maskorra eta Chaplin espiritu gitanok berriz Irizar saria. 2024ko edizioa klamurrez beteta egon bada ere, Euskararen aldeko aldarrikapena plazaratzeko eta Palestinaren aldeko babesa adierazteko tokia ere izan da. Eguerdion guztioi eta ongi etorri aste honetako lehen albistegira. Atzo ospatu zuen EAJak aurtengo alderdi eguna. 2024ko edizioa izan da Imanol Pradales lehendakari izendatu zutenetik jaso den lehena. Pradalesek Euskal Gizartea eraldaketa garaietan murgilduta zegoela adierazi zuen. Baita bada jeltzalen kasua ere, EAJaren zuzendaritza aldatzeko prozesua martxan baita, ahalik eta 2025ko martxoaren 29 eta 30ean erabaki organu berria berresten duten arte. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakari denetik lehenengo alderdi eguna ospatu dute Forondan. Aurtengoa berezia izan da jeltzalentzako barne prozesuaren hasiera izan delako. Izan ere hurrengo martxoaren 29 eta 30ean erabakiko dute alderdiaren zuzendaritza berria. Ikusten duzuenez, batzokiekin topera ibiliko gara datozen 6 hilabeteotan. Erronka handia daukagu. Erronka handia eta aukera handia guretzat. Parte hartu dezagun denok prozesuan, animatu, mesedez animatu, gogotsu etor zaitezte prozesu honetara, ilusioarekin eta zure ideiekin, zuen ideiekin. Alderdia zer izango den eta nork zuzenduko duen, hori eta oso garrantzitsua da, hori zuek erabakiko duzue. Autogobernu berria izan du hizpide Andoni Ortuzar Euskadi Buru Batzarreko presidenteak ekitaldi politikoan eta nabarmendu du urte askoan lehen aldiz benetako aukera dagoela horretarako. Aukera bat dago, urte askotan lehen aldiz Euskadiko gehiengo politikoa bat dator Madrilgo eragile politiko nagusiekin. Hoize da aukera, eta aprobetxatu behar dugu. Ekar dezagun Euskadira autogobernu berri bat, estatus berri bat. Eusko Alderdi Jeltzaleak dena emango du prozesu horretan. Ildo beretik azaldu da Imanol Pradales lehendakaria ere. Eraldaketa honetan
aintzindariak izan behar gara. Aintzindariak Euskadiren alde, aintzindariak gure gizartearen, gure nazioaren, gure aberriarenen alde, buru jabetzaren alde, etorkizun politiko berrirantz aurrera egiteko garaia delako. Bide berriak urratu behar ditugu gure herria garatzeko. Eusko Gaztebiko kidek ere hartu zuten hitza alderdi eguneko ekitaldian, egiren erreferentzialtasunari gorazarre eginda. Historian zehar, abertzaletasunak bere barnean gazte erakunde ugari izan ditu. Eusko Gaztedi sortu zenetik orain arte erreferente izan da. Egi suntsitu eta ordezkatu nahi izan zuenetak. 120 urte beranduago ordea, indarrean eta zutik dagoen gazte erakunde abertzale bakarra egi da, besteak hor dabiltza. Komunismo eta iraultza artean, erabaki nahian. Bidean galduta eta haien artean mokoka. Eusko Alderdi Jeltzaleko militanterik gazteena eta zaharrena holtza gainean zirela, bukatu zen ekitaldi politikoa. Sortuk asteburu honetan ospatu berri du bere ekitaldi nazionala. Azpeitian gauzatu zuten Txiki eta Otaegi fusilatu zituztenaren 59. urte urrenean. Bertan, independentziarako deia egin ez ezik, herria aktibatu eta indarrak batzaren garrantzia azpimarratu nahi izan zuen alderdi subiranistak. Noiz entzun zenuen lehen aldiz borrokari luzazaidan eskua, ona hemen nirea zabalik, eta pentsatu zenuen hor da, gelditu hor. Noiz zabaldu zizuten eskua, noiz eskatu zizuten lehen kafea, noiz erabaki zenuen borrokarako dei horretara batuko zinela, zuk ere kafeak eskatuko zenituela, antolatuko zinela eta antolatuko zenituela beste batzuk. Fasismoak etzai bihurtu ditu pertsona razializatuak, emakumeak, gorputz disidenteak, pobreak eta euskaldunak, besteak beste. Txiki eta Otaegi bezala, abertzalea gara antifasistak garelako, eta antifasista gara abertzaleak garelako. Txiki eta Otaegi Euskal Herriaren askatasunaren aldeko borrokara batu ziren, zapalkuntza eta injustizia ororekin amaitzeko, eta hala egiten dugu guk ere. Berriz, esango dut, Euskal Herritarra da, Euskal Herrian bizi eta lan egiten duen oro. Eta guk guztiekin egin nahi dugu bidea, guztiekin borroka, guztiekin erabaki eta aske izan. Noiz hasi zinen pluralean pentsatzen, herri honetan, mugimendu honetan, amets honetan, amets kolektibo eta eskuzabal honetan. Noiz entzun zenuen irrintzi hura, askatasunaren aldeko garrasi hori, irrintzi hori, mendetan zehar dabilen oihu hori, gaurdaino iritsi dena. Dabilen irrintzia, dabilen harria, dabilen ukabila, dabilen doinua. Gaur, atzo bezala. Bihar, gaur bezala. Borrokarako deia eginaz, irrintzi bat dabil. Eta gora gu, eta gutarrak, eta gora herria, eta bizitza, eta Euskal Herria askatuta. Polemika berri bat sortu da Euskal Autonomia Erkidegoan Guardia Zibilaren inguruan, oraingo honetan Gasteizen. Izan ere, EH Bilduk salatu duenaren arabera, Arabako hiriburuko plaza berrian ospatu nahi du gorputz polizial honek hispanitatearen eguna datorren urriaren 12an. EH Bilduren ustetan, tortura zuritzea eta Guardia Zibila goraipatzea suposatuko luke ekitaldi hau gauzatzeak. EHUko zuzenbideko fakultateko hainbat ikaslek elkarretaratzea antolatu dute gaur goizean Leioan, irakasle baten adierazpen homofobo, matxista eta faxistak direla eta.
Bertan izan da Xabi Alo. EHUko Bizkaiko kampuseko zuzenbide fakultatean elkarretaratzea egin dute ikasleek gaur goizean, bertako irakasle baten mezuak salatu eta bere kaleratzea eskatzeko helburuarekin izan ere, sare sozialetan aipu matxistak eta homofoboak jarri izan ditu, baita falangearen aldeko mezuak zabaldu ere. EHUk bere aldetik adierazi duenez, irakasleak sare sozialetan jarritakoa bateraezina da unibertsitatearen kode etikoarekin, eta gaurko eta ostiralerako aurre ikusita egon diren klaseak bertan bera utzi ditu. Guk argi daukagu, fasismoaren aurrean tolerantzia zero. Horregatik irakaslea berehalakoan kanporatzea exigitzen diogu EHUri. Diskurtso arrazista, matxista eta fascistak edatzen ari diren testuinguru honetan ezinbestekoa da klase bezala antolatu eta aurre egitea. Horregatik, unibertsitateko langile, garbitzaile, ikerlari, irakasle edota ikasleok antolatu eta ideia hauek unibertsitatetik kanporatzeko borrokan jarraitu beharra daukagu. Manifestazio jendetsua jazo zen atzo Elizondon osasun zerbitzu duin baten alde. 1500 pertsona elkartu ziren Baztango herri honetan, azken garaietan duten lehen arreta mediku faltagatik. Antolatzaileek azpimarratu zutenez, egoera zaugarri hau beste eskualde batzuetan ere errealitate omen da. 1500 pertsona inguru bildu dira Elizondon Baztango osasunaren aldeko plataformak deitutako manifestazio historiko batean parte hartzeko. Martxa Elizondoko plazatik abiatu zen eta bizilagunen ezin egon eta haserrearen erakusgarri izan zen. Baztan, Urdazzubi eta Zugarramurdin kalitatezko osasun sistema publiko euskaldun eta duina eskatzeko. Plataformako kideek adierazi dutenez, azken urteotan ikusi dute haien familia medikua behin baino gehiagotan aldatzen ari zela, egoeraren ezegonkortasuna agerian utziz. Argi utzi nahi izan dute haien egoera ez dela kasu isolatu bat, beste eskualde batzuk ere egoera berdinean daudelako. Hizkuntzaren inguruan mintzatu dira ere, euskara bigarren mailan usten dutela seinalatuz. Honen harira, euskaraz hartatuak izateko eskubidea azpimarratu dute. Azaldu dutenez, egoera benetan larria da Elizondoko osasun arloan. Hilabeteak baita aramatza medikuen falta pairatzen. Urdazzubin udan zehar hainbat egun egon dira larrielditako medikurik gabe. Elizondon mediku bakarrarekin egon dira udasoan eta orain mediku titularrik gabe daude, zioten bildutako jendetzaren aurrean. Izan ere, joan den irailaren 13tik Elizondo mediku titularrik gabe geratu da, eta osasun arduradunek konponbideak eskaini dituzten arren, uste dute konponbideek ez dituzela herritarren beharrak betetzen. Azkenik protesta dituzutenek sistema egonkor bat aldarrikatu zuten, ezagutzen dituen mediku bat eskatuz. Azkenik eskerrak eman dizkiete osasun etxeko langilei, beren egun libretan lan egiten ibili direlako. Eta argi utzi dute mobilizazioekin segituko dutela denendako izanen den kalitatezko osasun sistema publiko duin bat lortu arte. Espainiako Osasun Ministeritzak asteburu honetan argitaratu ditu 2023an estatu mailan gauzaturiko borondatezko haurdunaldi etenduren datuak. Hego Euskal Herriari dagokionez, pasaden urtean borondatezko 5.279 abortu egin ziren. Azpimarratzekoa da, prozesu hauen 84% sare pribatuaren barnean jazo direla, legeak sistema publikoaren barne egitea bermatzen badu ere. 2023an borondatezko 5.279 abortu erregistratu ziren Hego Euskal Herrian, Espainiako Osasun Ministerioak larunbat honetan argitaratutako haurdunaldiaren borondatezko etenduren estatuko erregistroan jasotzen denez. Abortu gehien Bizkaian egin ziren, 2.282 guztira, eta ondoren Gipuzkoan, 1.188 erregistratu baitziren. Nafarroan aldiz 2023ko datuen arabera 1.054 egin ziren, eta Araba izan zen abortu gutxin kontatutako lurraldea 755ekin. Adintarteari dagokionez gehienek 20 eta 34 urte bitartean zituzten. Kopuru txikiena 15 urtetik beherakoen artean dago, 6 aborturekin, eta 54 urtetik gorakoen artean 32 abortu kontatu dira. Bestalde azpimarragarria da abortu gehienak ospitaletik kanpo egin zirela kanpoko zentroetan, 194,3, 10etik 9 dira horiek. Hori ala abortuen 5,6 bakarrik egin ziren ospitaleetan.
Abortatzeko ospitale hautatu zuten gutxi horien artean gehienak ospitale publikora joan ziren, eta gutxi batzuk 15,4 pribatura. Ostera haurdunaldi denborari dagokionez, emakume gehienek 3.300 haurdunaldiko 8 aste edo gutxiagorekin abortatu zuten, eta zer dela eta? Bada 3.998 emakumek beren borondatez abortatu zuten. 158 fetuaren anomalia larriengatik, 51 haurdunaren bizitza edo osasuna arrisku larrian egotegatik, eta 28 bizitzarekin batera ezinek diren fetuaren anomaliengatik edo gaixotasun oso larri eta senda ezinegatik. Lore Argarate bilbotarrak irabazi du Glasdi sariaren 4. edizioa. .eus eta EHUko informatika fakultateak banatutako aipamena da hau, emakumeak inguru digitalean goraipatzea helburu duena. Lore Argarate zubia bilbotarrari eman diote 4. Glasdi saria. Hoi bezala .eus eta EHUko informatika fakultatearen eskuti jaso du garaikurra. Epaimaiak aho batez hartu du erabakia eta haren ibilbideko hainbat alor azpimarratu ditu. Batez ere ekintzailetasuna. Telekomunikazio ingeniari ikasketak ditu eta Tazebaez kooperatibako ekintzailea da. Gaur egun hezkuntza arloko berrikuntza eta digitalizazio prozesuetan dihardu. Lore Argarateren komunikazio eta divulgazio lanak ere nabarmendu ditu epaimaiak. Zientzia eta teknologiaren inguruko elkarrizketa eta solasaldietan parte hartu du zenbait hedabideetan. Bloke kateak, pentsamendu konputazionala, hezkuntza eta ingurune digitala eta estime eta emakumen inguruan hitz egin izan du besteak beste. Epaimaiak Lorearen komunikazio gaitasuna goraipatu du. Era berean askotariko proiektutan hartu du parte Loreak, emakumen bokazioa sustatzeko inspira estimen eta kaixo mundua hezkuntza proiektuan kasurako. Baina musikaria ere bada eta saria jasotzerakoan azaldu duenez musikatik iritsi zen teknologiara, kuriositateak eramantzuen beti teknologiara. Argaratek ilusioz jaso du saria eta emakumeak teknologian egoteko beharra aldarrikatu du. Horra hor Glasdi sariaren garrantzia, lehiaketak euskal ingurune digitaleko edozein arlotan lan egiten duten emakume gazte berritzai eta euskaldunak bilatzen ditu, mundu teknologikoan erreferente berriak sortzeko eta gazteenen artean estin bokazioak sustatzeko asmoz. Indarrean da jada Hego Euskal Herrian animalien ongizatearen legea. Espainiar estatuko araudi berri hau dela eta, atzoz geroztik, txakurrak, katuak eta udoak ezingo dira dendetan saldu. Erregistratutako azleek aldiz, animalia mota hauen salmenta gauzatzen jarraitu ahal izango dute. Igandean estatu mailan indarrean jarri den animalien ongizatearen legeak, txakur, katu, zein udoen esposizio eta salerosketa debekatzen ditu. Hemendik aurrera, erregistratutako azleak izango dira, eginkizun hau jorratu ahal izango duten bakarrak. Animalien ongizaterako legea estatuko aldizkari ofizialean 2023ko martxoan argitaratu zen. Bertan, legea indarrean jarri ondoren, dendei 12 hilabeteko epea eskaintzen zitzaien animalia hauen salerosketa jarduerekin amaitzeko. Legea publikatu eta 6 hilabete izan ziren hau indarrean jartzeko prozesuak iraun zuenak. Aurreko urteko irailak 29 alegia. Dendetan oraindik arrainak, untxiak eta dortokak izango dira eskuragarri, hauen esposizio zein salerosketa legalki mantenduz. Asko dira honen atzetik merkatu beltz bat sortuko dela salatzen duten dendariak. Animalian eskubideak eta ongizatea babesteko legearen zehapen handiena litzateke hau. Izan ere, animalia hauek denda batean saldu ezkero, isuna 200.000 euro artekoa izan daiteke. Gasteizen, Ekisport, udalak kiroldegietarako azpi kontratatutako enpresako langileek elkarretaratzea egin dute. Ikasturtea hasi berri dela aprobetxatuz, langileek azken garaietako kaleratzeak salatu dituzte. Astelenean ikasturte berriko kirol jarduerak hasi baino egun bat lehenago zehazki, Arabako Disport Eki udal azpikontratako enpresako langileek Gasteizko udaletxean elkartaratzea egin dute. Haien esanetan, irailean, askatasun sindikalaren aurka izandako azken erasoaren ondoren bizi duten egoera salatzeko. Enpresak gainera, joan zen ikasturteko ez ordaintzeen aurkako borrokan, aktiboen izan ziren hainbat langile zigortzea erabaki duela diote langileek.
horietako bat kaleratu eta beste hainbat abuztuko nomina irailaren 18 arte kobratu gabe utzi dutela salatuz. Dispor kalera lelopean, kaleratutako langilearen zuzeneko berhartzea eta udaletxeari irtenbideak bilatzea eskatzen dizkiote. Haien esanetan, Ana Rosa López de Uralde, Kiroleko zinegotziak, guztiz kontrakoa den errealitate baten promesa egin du eta hau bete ez duela salatzen dute. Joan den asteartean, Kiroleko zinegotziak, Ana Rosa López de Uraldek, azpimarratu zuen gatazkaren jarraipen hurbila egiten ari zela, eta konpromisua hartu zuen lan baldintzek eta zerbitzuak baldintza honenetan iraungo zutela ziurtatzeko. Baina ikastaro berria hasi baino ez da egin, eta errealitatea guztiz kontrakoa da. Harritu egiten gaitu udalaren onargarritasunak. Izan ere, plantilla defendatu beharrean, milaka eurotan baloratutako lizitazioak mantentzen jarraitzen baitu. Hartzeko dunen aurrelehiaketan egon arren. Enpresak behin eta berriz langileen eskubideak urratu dituela adierazi dute langileek. Izan ere, enpresak 9 hilabete arteko ordainketa atzerapenak izan ditu langileen esanetan. Bestalde, enpresako arduradun gorenari mehatxuak egitea eta jokabide oldarkorra izatea leporatu diote. Duela 3 urte salatua izan zen arduraduna, labeko ordezkari bat bultzatu, iraindu eta mehatxatzeagatik alegia. Bihartik aurrera, oinarrizko hainbat elikagairen beza igo da Hego Euskal Herrian. Azken hilabeteetan, erosleek ez dute bezik ordaindu oliba olioa, barazkiak edota lekaleak erostean, besteak beste. Espainiako gobernuak inflazioari aurre egiteko ezarritako neurriak zirela eta. Urriak batetik aurrera baina, 2% aplikatuko zaie eta urte amaieran bigarren igoera izango du jaki hauen bezak. Israelek Libano erasosten jarraitu du pasaden asteburuan ere. Beirut erdialdea bombardatu ez ezik, herrialde ekialde eta hegoaldea ere erasotu ditu. Gainera, Hizbulako burua Hassan Nasrallah hil zuen Beiruten eta azken orduetan Hamasek Libanon duen burua ere erail dute bombardaketetan. Austrian, hauteskunde orokorrak ospatu zituzten atzo eta FPO alderdi ultraeskuindarra izan zen garaile. Herbert Kickl hautagaiaren taldeak bozken 29% lortu ditu. Hala, eskuin faxistak lehen aldiz irabazi du halako bozketa bat Austrian, Bigarren Mundu Gerraz geroztik. Hala ere, FPOk zail izango du gobernatu alizatea eta baliteke alderdi kontserbadorea eta sozialdemokrata egoera hori ekiditeko akordioaren batera iristea. Agur Donostiak zinemaldiaren 72. edizioari. Aurtengoan, klamurrak eta sariak ez ezik aldarrikapen eta elkartasun adierazpenak ere izan dira.
Jaso dute alfombra gorria Donostian, bukatu da nazioarteko 72. zinemaldia, Euskal Herria mundu zabalera zabaltzen duen zinemaldia hain zuzen ere. Urrezko maskorra Katalunia aldera joan da, Tardes de Soledad filmak eskuratu du, ez da polemikarik falta izan, zezenketak ardatz hartutako filmea delako, eta horrekin batera zer esan Euskal izena bizenak ere bai, Patricia López Arnaizek eskuratu duelako, Eider Rodríguezen liburuan oinarritutako Los Destellos filmean egindako lanagatik, izena bizen gehiago ere bai, Euskal zinemari lotuta, film onenaren saria eskuratu du, Chaplinen biografiak, eta aipamen berezia, erreplika filmeari. Tira, hauxe eman du, asteburu honek, azken asteburu izan denak Donostiako zinemaldian. Hau, zikuñadako ama birjina da. Bukatu berri den Donostiako 72. zinemaldi honek ez du utzik egin Euskal Herria mundu zabalera, mundu zabala Euskal Herrira ekarri duelako beste behin ere, mundu mailako egoera nahasia, eskuinaren gorakada eta ekialde hurbileko gerra. Azken egunetan Libanon izandako sarraskiak edota aurretik Gazan gertatzen ari den guztiak izan du zeresana, Donostia sarie Kate Blanchettek, Barden jaunak ere, baita Euskal zinemagintzako Edurne Azkaratek ere, elkartasun keinu adierazi dute, egoera benetan larria delako. Gabon, Donostia, here now in Basque Country. Lo que está sucediendo en Gaza es totalmente inadmisible, es terrible, es deshumanizante, que está cometiendo crímenes contra la humanidad. Bultzada saria, Edurne Azkarate. Es que lehen ahaztu zait. Bueno. Elkartasun keinuak aipatuta, alfombra gorria jasota, gogora ekarriko dizuegu dozein kasutan, Donostiako zinemaldiko antolatzaileak datorren urteko edizioa antolatzeko lanetan izango direla honez gero, baina ahantzigabe aipatu Euskal zinemagintzari dagokionean bereziki, zinemaldi honetan estreinatutako filmak datozen hilabeteotan eta 2025 urtean zehar pantailan ikusteko aukera izango duzuela, beraz zoazte zinemara eta gozatu zinema, eta noski Euskal zinemaz. Zetak musika taldeak kontzertu berezia eman zuen pasaden larun batean unenun. Bai herritarrek baita gerturatu ziren beste hainbat lagunek ere, taldeak euren eskerrona adierazteko eginiko emanaldiaz gozatzeko aukera izan zuten. Larun bat honetan Zetakek kontzertu berezia eskaini du unanun, hainbeste eman digun herri honi eskerrona adierazteko, bereziki Mamoxarroei, Peio Reparazek adierazi zuen bezala. Mito Aroa Peio Reparazen proiektuaren azken ikuskizuna Nafarroko inauterietatik dator, eta bereziki unanutik, haren Mamoxarroetatik, bere lanzuri, zapi eta katolekin, bere azken kontzertuetako eszenografiara eta jantzietara eraman duen iruditeria sortu baitu. 10etan izan zen kontzertua 100 biztanle inguruko Ergoienako kontzeju horretako plazan. Horretarako egun osoko egitaraua antolatu zuten.
eguerdian herrikirolak, herri bazkaria eta trikitisak. Taberna eta 3 sarrera bikoitzen zozketa egin zuten Nafarroarenako kontzertuetarako ere. Zetaken kontzertuaren ondoren festa goizalderarte luzatu zen DJekin. Hasiera batean kontzertu irekia izango bazen ere, segurtasun eta espazio arrazoiengatik 1000 lagunera mugatu zen, eta Zetakek sarrerak Unanuko bizi lagunen eta zonaldearen esku utzi zituen. Mamosarroak eta Nafarroako inauterietako beste pertsonaia batzuk Zetakek urtarrilaren 3 eta 4 Nafarroarenan eskainiko duen Mitoaroa birako 2 kontzertuetan izanen dira. Halaber, Lantzeko inuauteriak, Ituren eta Zubietako joaldunak, Tuterako zipoteroak, Altsasuko momotxorroak eta Arbizuko txatarrak Euskal Herriko mitologia irudikatzeko, baita Erramun Martikorena kantaria ere, Peio Reparazek aurreratu zuenez. Nazioarte mailan bestalde, zinema munduak azken agurra eman dio Maggie Smith aktoreari. Smith larunbatean zendu zen 89 urte zituela. 60 urteko ibilbide zabala izan zuen aktore inglesak eta Harry Potterren pelikuletan eta Downton Abbey seria bezalako ekoizpen esanguratsuetan parte hartu zuen besteak beste. Gure aldetik besterik ez. 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzue informazioa zabaldu nahi izanez gero. Ondo izan eta bihar arte.